Kaixo artistak, zelan goaz matematiketan, zelan goaz gehiketa eta kenketekin. Jada, bigarren mailan egonda, batuketak bururakoekin jarraituko dugu. Aurrek urtean antzekoa eman genuen, beraz ez dut uste arazorik izango duzuenik. Gogoratu, aurreko urteko, hau da, lehenengo mailako, matematikako lehenengo mailako erreprodukzio zerrendan, azalpen hauek ere dituzuela. Ea, lehenengo mailakoak ala bigarren mailakoa. Beraz, buruketak, batuketak bururakoekin egiteko, buruketatxo bat dugu. Hementxe Miren daukagu, eta zer dino Mirenen inguruan. Mirenen lepokoak 25 bolatxo txiki eta 18 bolatxo handi ditu. Zenbat bolatxo ditu lepokoa? Beitu lepokoa. Horretarako bi pausu daude. Alde batetik, batu batekoak, 5 gehi 8, 13, ezta? 13. Baina guk bakarrik 3 idatzi behar dugu. 10 bat bururako. Ezta? 10 gainean, borobil batekin jartzea. Eta bigarren pausua, batu 10koak. Baina ez da bakarrik bi gehi bat. Bat hau ere kontutan hartu behar da. Beraz, bat gehi bi gehi bat, 4. Lepokoak 53 bolatxo ditu. Nahi duzue gehiago egin? Saiatu, frogatu, jarriko dut zuma. Eta zumak ez dit usten, ai ama, Hementxe, saiatu, nahi baduzue. Ez dituzten, saiatu zuek horrela. Bai, horrela pausatu bideoa, eta ea ondo egiten duzuen. Beraz, hona hemen, lehenengo ariketa non praktikatu alduzuen. Gero, gelara joango gara, lasai. Gogoratu egin baino lehen, izenburua irakurri behar dela. Kalkulatu batuketak bururakoekin. Orduan, lehenengo pausua, 10koak batuko ditugu, kontuz bururakoekin, eta gero 10koak. Bai, batekoak eta gero 10koak. 3 segundu utziko dizkizuet, bestela pausatu bideoa. 1, 2 eta 7 gehi 4, 11, eta 1 gehi 3 gehi 2, 6. Ondo duzue? Posten naiz. Hurrengoa. 1, 2 eta 9 gehi 3, 12, eta 1 gehi 4 gehi 1, 6. Hurrengoa. 8 gehi 6, 14, 1 gehi 5 gehi 3, 9. Hurrengoa. 2 gehi 8, 10, 1 gehi 6, 7. Hurrengoa. 7 gehi 5, 12, eta 1 gehi 8, 9. Eta orain bai, gogoratu ze 10ko den bururako, baina ez idatzi. Saiatu. 8 gehi 4, 12, eta 1 gehi 2 gehi 3, 6. Baina erabilgarriago, erosoago egiten bazaizue, horrela jarri alduzue. Hurrengoa. 1, 2 eta 7 gehi 3, 10, eta 1 gehi 4 gehi 2, 7. Erabilgarriago egiten bazaizue, horrela utzi idatzita, ez da arazorik. Eta azkena. 9 gehi 6, 15, eta 1 gehi 7, 8. Baina erabilgarriago eginda. Horrela, ezta? Beraz, guazen gure gelara. Hori da, ezta? Beraz, gogoratu lehenengo pausua eta gero zer egin behar dugun. Jarri zenbakiak. Vertikalean. Bigarren pausua zein da.
Hori da, batu batekoak, baina ze falta da hemen. Bost gehi zortzi, hiru da. Ondo, ez da hiru, baizik eta 13 orduan bat hori goian jartzen dugu orain hurrengo pausua egiteko. Zein da hurrengo pausua? Hori da, batzea 10ekoak. Presaude praktikatzeko? Batzuk jarriko ditut, ea ondo egiten dituzun. Aurrera! Pantalla magikoa ezabatu, zenbaki batzuk ezkerrean, zenbaki batzuk erdian eta pizka bat zaiak. Ta beste zenbaki batzuk eskuinean. Hasiko zara egiten, saiatuzuk buruz egiten, eta nik poliki erantzungo ditut, guazen lehenengoarekin. Kling! Klang! Zein erreza! Eta ezkerreko behekoarekin. Kling klang! Kontuz eta ezaztu 10ekoa jartzea, ze 8 gehi 3 11 delako. Zazpi bestea ez da, 71, ai ama erdikoekin, ea ondo zoaz, eta 10ekoak, horrela goaz, eta ja, erronka 3 zenbaki daudenean, batekoak batzean nola goaz, ea ba, txaram, 3 gehi 4, zazpi, eta zazpi gehi 4, 11, beraz, ezaztu 10ekoa, eta 10eko guztiak nola doaz? Zorrela, 90, ze 10ekoarekin pos gehi bat 6, gehi 2 zortzi, gehi bat 9. Eta azkenengo biak nola doaz? Pausatu bideoa nahi baduzu, Txanan, zortzi, eta bestean... zein erreza, eta azkenengoa nola doan... kontu zibili. Zazpi gehi 5, 12, gehi 2, 14, baina batekoa. Bai, 10ekoa jarri behar da, goian batekoa ez, 10ekoa eramandakoa, ez da, ja hauek, batzeko 74 emateko. Hori bai, kontu zibili zenbaki hauek kopiatzen ditugunean, goazen momentu batera, ondo daukazu, goazen momentu batera gehiketa hau gogoratzera, pantalla magikoa azalpena jartzeko, hementxe dago azalpena. Nola jartzen dira zenbaki hauek vertikalean? Kontu zibili, begiratu zifra non dauden batekoak, eta non dauden 10ekoak. Txaran, txaran, ondo kokatu dituzu batekoak eta 10ekoak? Txaran, ja ez ditut koloreak erabiltzen, gogoratu, non dauden batekoak, eta non dauden 10ekoak, ez da? 2, 5, 11, 60, 10, bai, gogoratu. Espero dutzu hoi erabilgarri egin izana, beste bat arte.